Xoroxin irratiak aurkezten du Frantsisen konsolatorioa. Iepa berriz entzule, goizteko saioan aintzinera segitzen dugu, eta zoeteren egun egin bezala, gaur ere Frantsisen konsolatorioa atala, irekiko du. Zuen tartia dau, badakizu edozein kezka duzuela, edozein duda, bizilagunekin arazo dituzula, arazo bat irtenbidea emanai eta ez dakizula nola, egora baten aintzinean adituen aholkuak behar dituzula, bat deitu lasai, beratzi batera, edo idatzi gure WhatsAppera, 628 716 946 zenbakira. Eta gaur ere parian ditut, Zaurine Mintxeta Leunda, medikuntzan doktorea, eta Argine Indaburu Sakonetan, psikologo ezaguna, egunon bilei. Egunon bai. Tira, ja, hirugarren eguna uretartian itxen bezala, ez? Bai, ja, itxen bezala, men. Tira, seinale ona da, bueno, ongi. Ara, gure teknikariak ja arazo teknikoak moldatu juta, errandit badugula dei bat, ja, Frantsisen konsolatoria bai erran? Egunon bai. Egunon, nortzara eta nondi deitzen duzu? Joseba naiz, Doneztebetik. Ongi da, eta zein da zure arazoa? Ba, beira, bestak pastu ziren eta kezkatu nago. Ze beste ondorioa o bestondua du do? Ez, bestak pastu ziren eta bestonduak ere bai, baino kontu da... Ara, aurra hotxa, zuagitz gaztia zara, ez? Bai, 16 urte eta alare abenduan 17, 16 urte, ze sortia. Ai, nik 16 banitu, en fin. Bueno, baninagon bai, ja, Joseba, zein da zure kezka? Ba, bire, ganden hilebetian Doneztebeko futbol taldeak bere besta intzuen, eta egun hortan neska batekin enrollatu nintzen. Ta kontu da neska hau nire lagun baten laguna dela, eta nire lengusu baten neska lagun oia. Bueno, kontu da, neska honekin enrollatu nintzela futbol taldearen egunian. Ta aste hortan berian atratzen hasi ginen. Baina errekaren egunean, neska honek adarrak jarri zazkiten bere mutil lagun oiakin. Zure lengusukin? Ez, nire lengusuaren kuadrilako batekin. Bueno, bikin atrazen. Kontu da, mutiloi nire lagun mimaten gelakoa dela, eta arek gero nire lengusuei erantzion berak etzuela neskarekin jauz nahi. Ta kontu egola gelditu zen, baina ganden hastean neska horren lengusnia torretzaiten San Pedrotan, eta solasean eginen, eta neska horrekin enroiatu nintzen. Ta neska hori nire lagun minaren lagunaren koñata da. Koñata beharra izanen da, ez? Edo esposatu edago? Ez da osoratu, baina zuken denintzeko hartzen dut. Kontu da, bere garaian nire lengusuekin enroiatu zela, eta garai hartan ere lengun minaren maite bindu ezagon, eta San Fermietarako geritzeneko erraten zaten, baina ez dakit zerrin. Lengusueko niken ez daki, bere neska hoiarekin, edo lagun minarekin nabilela. Eta ez dakit nabilen ere, ze berak errantzeten WhatsAppez solastuko ginela, baina niken ez dati datzi. Eta bau susmoa, neska honek ere adarrak jarri dazketala nire bertze lagun batekin. Eta ni laun batean enitzen Donezteben egon, baina neska hau bai, eta haren hurbileko batek kontatu dat, bera nahiak errana, nire lengusuaren kuadrilako bertze batekin eskutik hartuek kusi zituela. Baina, klaro, lengusuaren kuadrilako bertze horrekin nik ere izan duen nire arazoak garai batean, eta nire gelan ibilizen badakizu 2 urtez, biharrik errepikatu zuen. Jesus, orduan ze? Neska berdinakin enrollatu zen? Ez, errepikatu kursu errepikatu zuen. Bale. Bueno, erresa da kontue. Bueno, orain nire lengusuei pastu dena kontatu behar diot. Baina, ez dut uste hola nire lagun oiaren laguna jakitekin nahi duenik, eta nire gelakoak ere badaki, baino, ez dakit zerrin. Nahasi nago, ze haukatzen datuzue? Jo, Massachusettsen hau suspenditu nula erran behar dut, ez dakit. Nik gauza bat gomendatuko nizuke. Uste dut entzulen ahotik ere solasen nahi naizela, bea. Nik gomendatuko nizukena zera da. Intzazu eskema bat, zuaitz genealogiko gisako bat egintzazu, eta bertan ongi azaldu norekin enrollatu den. Noren lengusua, noren anaia, eta hori dena eginta hola, behin hori induzule,
favorez, emailez edo bidali eta guk zure kasua mai gainan dugule eta lasai patxada ederrian aztertuko genuke. Larratoiekin ta egiten den antzera, haure zientzian pare aztertuko dugu, ez dizugu irtenbiderik topatuko dugunik zin iten, minon saiatuko goinateke. Bai. Saiatuko gara, ez zazule zalantzek izen. Bai, egie, bueno, ongi. Hala ere, zalantza bat dute, zuaitz genealogikoa erranduzuta, zuaitzak ekologikoa behar du edo ez? Ta nora bidaliko dute eskema hoi? Ba, bueno, ekologiaena ez dizugu hemen argituko, bueno, xorosina bildua gmail.comena bidali eta listo. Edo, bueno, eskemari argazki bat ateri eta WhatsApp-ez bidaltzen altzu, Bueno, ez dut uste eskema guztia kabituko denek WhatsAppeko argazkian. Bai, hori dara da. Ba, bueno, tira, xorosina bildua gmail.comena bidali, alduzunean, eta listo. Ederki, azalpenik behar duzu, uste dut dena nahiko argi gelditu dela, ez? Bueno, eskema bialiko batzuet eta... Hala, bueno, eskarmile, pile bat eskertzen atzuet neregatik iten nahi izatena, No, guainik ez gara, si. Zez, Ez, deus. Hau pazu, mutiko, animo. Bai, eskarmile, eta, bueno, erran bezala, Haupa, haupa ez dudak, haupa xorrosin, Haupa... Ai, gaztetako amodio kontuak. Bai, ama, nik ere amasei bali manetxon. Gure garaian erresago zen, hainbertze teknologiarik etzen eta ez ginen komplikatzen, bat hartu eta arekin uda guzia. Bai, araiak aldatu bire eta badekizu. Ja, xo, badugu bertzei bat ustez. Bai, ala da, Frantxisen konsolatoria, bai erran? Bai, egunon. Bai, urrutxa izin zaitut, nortzara eta nondi ditzen zu, Siberiatik edo? Ez, aitzen duzue? Bai, aitzaitz urrudetik, Maritu poloan zaudela. Horai bai, urbildu naiz pixket. Bai, ikusten da eskualdean zaudela. Bai, Fermin naiz, Fermin eta saldistik deitzen ari naiz. Ongi da, Fermin, eta zein da zure arazoa? Ba, zein den erarazua, ba, nola agertiko atzenik, ba, unitzetan baztertua sentitzen naiz. Baztertua, eta hori? Bai, baztertua, baino gehiago, zera, unitzetan iduritzen zait inork ez nahuela aintzat hartzen. Nik diodanak ez duela deus ere balio eta beti bertzen hitzak gehiago balio izaten duela. Hau da, denak nire gainetik daudela. Bueno, kusko dugun ondik hartzen dugun, adibiderik ipatzen alduzu, favorez, hartara hobe ulertuko dugu gertatzen zaizune, hala ere deus saitu baino lehen, iduritzen zait, arazo animiko baten aintzinean gaudela. Bai, Massachusettsen etzago nolako asignaturari, bino psikologoa zuzara, minon nirire, gauza bera iruditzen zait. Ez dakit, ba, tira, errate baterako lantegian, nik lesakako laminazioetan lan egiten dut, eta adibidez konturatzen naiz, ez naizela inor. Nere gainetik dut enkargatua, eta egun guzie haren azpien, haren menpe pasten dut. Tira, lantegi guzietan bezala, ez? Ez, baina kontua ez da haren aginduak betetzea doz betetzea. Beti goitik begiratzen hau eta nik erraten dudanari beti muzin iten dio, ez dio kasu piperrik ere egiten. Zerbait galdetzen baldin badut, beti txorraden bat iduritiko zaio. Eta, bueno, ni ernahizelai, papensa lankiden aitzinean ridikuluan usten hau. Eta gaitzerdi, nire iritzi eman eta beti purrustakada erantzuten dit. Eta azkenian, nik arrazoia izanagatik beti berak nahi duena egiten dut. Ni baztertua sentitzen nahi zolakoetan. Ja, anteintzen dizut, ulertzen dizut. Eta pixko bat gehio patologia hori duen teintze aldera lantegian bakarrik gertatzen zaizu hori? Ez, kuadrilan ere berdin. Kuadrilaren ere berdin, kuadrilan ere ridikuloan uzten saiatzen da baten bat edo? Ez, bai nahi nuke, bakarra izatea, bakarra balitz, baina kuadrilan ere nire hitzak ez dut deusterako balio. WhatsApp talde bat ere badugu, eta azken bi urtoketan inork ez du nire mezurik erantzun. Eta azta konexiorik ez dutelako, pensa, batzuk idazten dutenean, segidan, hasten dire erantzunak eta irriak eta txisteak eta baina nerekin ez.
behin WhatsAppez afari bat antolatzen saiatu nintzen, baina inork etzion nire konbidapenari erantzun. Ta hori konbidapena zela, Ez dakit zer egin. Ez dakit, ematen du zure arazoa nortasun falta dela, nik erranen nuke hortik, ez dala? Bai, nire ados, arginen nik ere gauza bera erran behar nun. Alere, lantegian, kuadrilan, denetan baztertua, kontroltua eta nolabait mespretxatua sentitzen zarela, biztan dago, klaro dago, minota itxian? Etxean? Ez, etxean ongi, etxean enau inork menperatzen, hemen ni naiz erregea eta etxe untan nik nahi dutena egiten da, falta zena. Norekin ari zara? Orain ere telefono solasian, nor da? Ez, inor, nere kontuak, lasai. Nor da, karri telefononat? Ez, lasai, utzi nere kontuak, lasai. Ja, karri una telefonoa, ze? Ja, nor da? Zer nahi duzu? Egunon, bai, Frantzisen konsolatu irango de hau, soros irratia da. Kontsola zer? Zerrikeri da hori? Ze izareten ere senarrarekin solasian? Zer nahi duzue? Orain ere sosabila, Orain ere informazioa atetzen, gero zonalde guzien zabaltzeko. Ez, hau aholkularitza zerbitzua da, bertzerik ez. Aholkularitza zerbitzua. Neria senarrau ederki zerbitzatua dago. Ez duzuekin deus biharrik, Ze uste duzue? Ola etxera deitzen alduzuela? Mino, ez duzue lotxik. Utzi bakin nere senarra. Fermin! Bira, joan zait. Orain ere zoazilekiteren ora joan den. Ta dena zuen arroa. Tira, hastia bakian bokatuko dugu ez. Hala, aio.